Lagunak zer retortzagatik. Hemen ditu garenok, presoen zenideak, presoiak eta lagunak, ondorengoa adierazi nahi dizuegu. Espainia zein Frantzia estatutako gobernu ezberdinek, euskal preso politikoei zuzendutako espetxe politika berezia izan da, azken 30 urte luzeetan. Politika honek etapa ezberdinak ezagutu ditu, eta etapa bakoitza momentuko helburu politikoen araberakoa izan da. Guztietan, oinarrizko eskubide zapalketa iraunkorraren bitartez gauzatu bat izan dira. Oraingoan ere, politika orokorraren irizpideen baitakoa da euskal preso politikoen kolektiboren aurka aplikatzen ari diren neurriak. Eta oraingoan ere, oinarrizko eskubide zapalketan gauzatzen ari dira. Kezkaturik gaude, aurretik egin bezala, PSOEk euskal preso politikoen kolektiboa suntzitzeko benetako apustua berretzi egin baitu. Kartzeletan, presoi izatzen zaizkien bizi baldintzen kaskartzean gain, kode penalaren etengareko aldaketaren bidez kondenak neurri gabe luzatzean gain, izan dute, preso gaixoa kartzelan mantentzean gain, presoen zenitateko lagun, abokatu eta oroa elkartasun adierazpen oro kriminalizatu dute. Espetxe politika bidegabe hori zaratu nahi dugu, eta osentzi eta nahi dugu presoekiko elkartasun dinamikekin jarraitzeko asmoa zingoa dugu. Euskal preso politikoan kolektiboak urtarriketik darama borrokaldi batean murgildurik. Horren karira, kalean hainbat ekimen burutu izan ditugu. Gaurkoan, martxa baten berri eman nahi dizuegu. Dagoeneko zenbait kartzeletara egin diren martxen antzera, gure euskaldetik Herrera de la Mancha eta Alcázar de San Juan kartzeletara joango gara. Herrera de la Mancha Oiartzungo Ander Errandone arruti aurkitzen da, eta Alcázar de San Juanen Pasai San Pedroko Jonander urkizu. Bi preso hauek kondenak aspaldi betea dituzte, eta hauekin batera Jokin Urain, Estaniz Etxaguru, Juan Txolaza, Jose Maria Mujika eta Josu Ziganda. Preso hauen bere alako kaleratzea eskatzen dugu. Bide batez, azpimarratu nahi dugu Josu Zigandaren egoera. Goze greban aurkitzen da jaendiko kartzelan bertako kidekin batera. Maiatzak 10ean ekin zioten goze grebari, zenideei egiten dizkieten niak eta humiliagarriak salatzeko. Beraz, datorren ekainaren 5ean, Herrera de la Mancha eta Alcázar de San Juan kartzeletara burutuko dugu martxan, parte hartzera dei egiten dizuegu. Zakabanaketarik ez diogulako, biziatzeko zigorrik ez diogulako. Gaixotasun larria dituzen presoek kaleratzea eskatzen dugulako. Euskal preso politikoak Euskal Herria dagozkien eskubiren jabe gauzatu behar dugulako. Oiartzunen 2010ko maiatzaren 20.